maitasuna Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongitorri bigarren kafera, saio hasteko mezu bat utzi omen digute entzun. Ane, Terese, etorri hau ikustera. Ara, begiratzen jende dago, Egia da, zertan ari dira denak batera. Ume mordoa dago. Aizue, nola duzue izena? Nik Iñaki. Eta nigo Yuri. Eta nik Inigo eta bigarren kafeko 215. saioa egitera etorri gara. Ia da, oraintxe astera doa. Ni ikustera noa. Ni ere bai. Baita ni ere. Gaurko egunez, jaio zen Merce Company idazle katalana. 170 liburu baino gehiagoren egila da, eta aurreta gazte literaturako idazle gisa egindako lanekin hainbat sari jaso ditu. Gainera, Les Tres Besones edo Irukiak liburu eta telesaiko idazlea da. Hemen 3 gaude. Zein da Ane, zein Terese eta zein Helene. Ez dakit, baina ongi dakit sorgin aspertua norden. Sorgina bai, baina espertua ez, nik nahiago sorgin dantzaria. Ez da ezkenetan musikara jotzen dugu asko, baina Merce Company aipatu duzu eta efemeridei erreparatuta uste dut literaturaren munduan murgilduko garela gaur. Bai, eta Kataluniatik mugitu gabe gaurko egunez hiltzen Eba Forest idazle eta argitaratzailea torturaren aurka eta eskubideen defentsan aritu zena 1970ean Burgosko epaiketa zela eta Euskadirekin elkartasun batzordea sortu zuen Madrilen. 1974an operazion Ogro idatzi zuen Julen Agirre izengoitiarekin. Carrero Blancoren eriotza oinarri hartuta. Ondorioz, atxilotu, torturatu eta 3 urtez espetxean izan zuten. Kartzelatik irtetean, torturai demokrazia ikerketan lanean jarraitu eta testigantzak hartzen jarraitu zen. 1979 urtean torturaren aurkako taldearen sorrera bultzatu zuen. Ondarri biniltzen 79 urte zituela. Baldin bada taldeak Eba Foresten letrekin abesti batzuk egin zituen. Egia da. Gaurko egun eziltzen Jose Martí kubatar olerkari eta irautzailea gazterik hasi zen Kubaren burujabetasunaren alde borrokan. Espetxeratu eta 1878an Espainiara bidali zuten. Zuzenbide ikasketak egin zituen Madrilen 1878an Kubara itzuli zen, baina handik urtebetera berriro atxilotu eta atzerrira bidali zuten. Kubako alderdi iraultzailearen oinarriak idatzi zituen Máximo Gómezekin batera. Kubaren askatasunaren alde aritu ziren borrokan 1885an guduan hiltzen arte. Azken 3 hilabeteetan egunkari bat idatzi zuen, Diario de Campaña. Martí izan zen Hego Amerikako herrien batasunaren aldeko aldarrikapenak egin zituen lehen pentsalarietako bat. Bere olerki asko musikatu dituzte. Guantanamera, kubatara besti herrikoia adibidez. Bertso ezagunena Julian Orbonek moldatu zuen, Jose Martiren verso sencillos bertsoen lehenengo estrofetan oinarrituta. Guantanamera, Guajira Guantanamera. Yo soy un hombre sincero,
Bere idatzi musikatuek eta bere omenezko abestiek osatzen dute Jose Martiren unibertsu musikala. Pablo Milanes musikariak Versos sencillos de Jose Martí diskoa egin zuen. Polo Montanesek homenaje a Martí abestia egin zuen. Sara Gonzálezek ere disko oso bat egin zuen Martiren 14 poemekin. Eta Silvio Rodríguezek behin esan zuen Jose Martiri abesti bat eskaintzen dion egunean musika utziko duela. Egitekotan historiako abesti onena izan behar lukelako. Baina Martiri referentzia txikiak egiten dizkio han eta hemen. Adibidez, Juego que me regalo un 6 de enero abestian. Martí me habló de la amistad y creo en él cada día. Aunque la cruda economía ha dado luz a otra verdad. Literaturan murgildu behar genuela esan duzu Iñaki, baina berriro ere ari gara musikara desbideratzen. Asteazkena da, ezin dugu ekidin, gainera musikaren efemerideak ere baditu, noski gaur. Adibidez, gaurko eguna izil ziren Ignacio Telleria Gipuzkoar konposatzailea eta Maurizia Aldeiturriaga, bandero jotzaile eta abeslari bizkaitarra. Maurizia Aldeiturriaga primieros tarbe emakumeak era eta harro gaude. Eta musikaren aritik tiraka gaur Magic Castro elkarrizatuko dugu Doñoetatik haratago podcastean. Eta Inara Ortegak onin diskoa aurkeztuko digu, pianoa zai dauka, ea zabesti jotzen dizkigun. Eta atzo Maitasunarekin ausartu baginen gaur familiaren gaia jorratuko dugu. Ez gara errazki kiltzen ez? Kanpotiarrak tartean Irati Trantxo Etxandorena eta Anelizegi Agirrerekin familia tradizionalaren kontzeptua zariko gara. Eta zuen maite dutak entzun nahi ditugu idatzi txatean. Guk gureak prest ditugu eta saioa hasteko moduan gara. Maiatzak 19 ditu gaur eta asteazkena da ongi etorri bigarren kafera. Zuekin Iñaki Lasa Etura eta bere dena musikaren girora eramateko joera, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Literaturako joera gehiago du, Goiuri Ezeiza Arandiak eta hortxe dabiltza gaur ere borrokan. Goiuri, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Dagoeneko gure kanpotiarren tartean eta aspaldiko partez prest dauzkagu Irati Trantxo Etxandorena, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Eta Ane Elizegi Agirre, Arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon. Hizketan ari zaizuen hau, erreinuko bufoia. Tira, Inigo Asensio Elurbide, naiz? Hau bigarren kafea da. Gaur, bigarren kafeak 205 ditu arratsaldeak, 4 eta 8 minutu maiatzak 19 dago hementxe, 5 prest zuekin aritzeko. Ongitorri, bigarren kafera. Berreun 15 zenbaki borobila eta ederra gaurko saioa abiatzeko eta aukeratu dugu saioa abiatzeko ere tarteka saio hontan ere entzuten dugun kantautorea.
nombres de todas las ausentes. Cuando llegaron ellas, clamando por su Ismael Serrano eta Jimena Ruiz Etxazu. Hemen kantuan, cuando llegaron ellas. a todas nuestras hijas. Eta guk maite duten tartean murgiltzeko aukeratu dugun kantu honekin abiatuko dugu, gaurko saioa. Nor hasiko da? Nahi bida zaude. Ez, Goiurire begiratu diot, Ane, Irati, maite dutak prestatu dituzu zuek? Prest dauzkazue. Venga. Ni hasiko naiz. Vale. Nik maite dut gaur ikasi dudan kontzeptu berri bat. Eta gaur ikasi dut gaur asmatu duelako gure lagun Imanol G. Gurrutxagak. Beak erabili du esaldi hau. Amestuta zaude, norbait distraituta zeola esateko, edo nekatuta. Eta asko gustatu zait, amestuta zaude, eta erabiltzen hasiko naiz. Egia bakoitzak interpretazio diferente xamaren. Ni hau zabalkari nintzen, eta beak izan dit, amestuta zaude, eta bai, nire buruan, itzulpena izan da, gauean ametxetan ibilizara eta ez duzu etxedenik hartu, ez? Baina egia da, askorako jokua ematen dula. Amestuta zaude polilla da. Bai. Es un reclamo urgente. Nik maite ditut berri honak, lagun batekin banuen akordio bat, osasun kontu bat bazuen hor bueltaka, joan naiz ibiliko bi astez behin galdezka, ze gainera emaitzak lortzeko ere denbora behartzan, eta zen, baino ondo zaudela edo gaizki zaudela, edo zerbait dakizunean behintzat idatzi, eta gaur idatzit esateko aizu babi daudena ondo, eta poza hondi eman dit, batetik jendeak gogoratzen dituela horrelako kompromisoak, eta bestetik osasunez ondo dagoelako, hori da nire gaurko maite duta. Rugieron las cavernas y allí creció una planta. Nire maite duta da, Goiurik sarreran oroitzapen bat desblokatu ditela. Epe! Irukiekin. Eta maite duta da zehazki nera mona esaten, Iñaki abisatu irukiak hasten direnean telebistara juna dietelako. Eta bereziki maite zuen sorgin aspertua. Ai. Y esparció sus semillas. Anelizei Agirre, zuri maite duta pixka zapaldu dizu? Iñakik maite duta lapurtu ditela. Maite dut ez orduan. Zen egin dit kriston flasha, ze ikusten nun irukik pilo bat, eta gaina gu iroizpagea, eta orduan geneukan bakoitzak geneukan bakoitza zen ginean, eta inauteri batzutan planteatu genuen baita ateratzea, baina nire aitak etzun nontzat azatean nahi. Baina zu ane izango zinean, ez? Interesen itzan, arrexetan. Apurando los veranos. Yo he soñado con ser el vendaval y cerrar nuestra oficina de un portazo. Yo grité tu nombre al borde del abismo y he rezado para un Dios en el que nunca he creído. Barkatuko digute entzulek, batzuk ez gaituz ez da orain arte entzun, eta gure errutxiki izan da, beraz, barkatu uinen bitartez eta webunearen bitartez entzun beharko gintuzuen horiek, ze arazotxo tekniko bat izan dugu. Escondido en algún cine. Yo no siempre he dicho la verdad. Me he comido un corazón en un eclipse. Eta orain maite duta falta zaigu. Niria, aztuta nukan. Bai, oixe! Hemen maite dute eta zahazten adituan ni naiz, batzutan pasatzen zain norbaitek esan, ni gero ez dakitzen eta gero aztuitu zait, baina guatzen nintzen. Ni gustatzen zait, egun hauetan nola euritxu hasten dianean, baina lanetik ateatzen zenean eta guzkia dagonean. Eta esatez hoi arratsaldea eta hori gustatzen zait. Bai, kortasuna irudikatzen duten egun horiek, ez? Dena obera doala. Hori da, bai. Aunque nos empuje el temporal. Zuzenean, 4:04 minutu naiz irratiaren sintonian bigarren kafean zarete, eta guk kanpotiarrak tartean murgildu behar dugu. Asko dagoelako kontatzeko, gero ere Magic Astrok asko izango duelako kontatzeko Iñaki Lasaeturarekin, eta ondoren ere Ainara Ortega dator. Ainara Ortega, zure herriko izango da, Irati? Bai. Ez da, hernaniarrak biak. Gaur hernaniar kupoa bete dugu.
Yo también me he quedado... Bueno, zuek esango diguzuen nondik abiatu, ze gaiak akaso norbaitengan sortuko du, alako, ez dakit, azkura, edo gaizki egona, edo arraro xamarrelduko ote dion, ze badirudi familiaren kontzeptu sakralizatu honen inguruan, dugula zer aztertu eta ez dakit zer desortua, zer dekonstruitua, zuek esan familia aukeratu duzue kanpotiarrak tarte honentzat eta konstiente gainera badagolako zerri heldua. Bai, eta ia da pixkat, bertigo pixkat ere bagenula, zen izugarrizko gaia da, eta bakoitzak ez, osola guretik edo bizi deguna, eta... Baina, nola kanpotiarretan, ez, normalean saiatzen gehan, nola kanpotik edo margenetatik pentsatzen, hau ere hori da, ez da familia tradizionalaren edo aurka jutea, baizik eta aukera bakarra balitz bezala, ez? Aukera asko daude. Egia da hola hain sakralizatuta ez, gurire beldurra eman digula, eta hontan sartzeko haitu behela posponitzen, eta azkenen esan dula, hau txingo diau bestela. Bai. Bai, zein pentsatzen genuen ez, familian pentsatzen dauna zetortzen zegoen lehenengo burura. Eta, ez dakit, zuei, ingeizu galdera. Ze gauza edo, ze pertsona edo, ze tortzen... Adibidez, oso etxearekin lotutako zerbait, ez? Ez dakit, etxea espainolezko hogar edo, umetako bizilekuarekin oso lotuta datorren zerbait. Ze familiarekin ere baditu galako geruzak, ez? Familia gertukoena, zein gertukoak, familia urrunekoak, eta nik esan gulke niri etxea, adibidez, familiarekin lotuta. Gehi bat, esan diteke. Ze generazion Z izan nahi dezun, ez? Zetzea, guapo. Eta guapo diazu. Hombre, bai, nik ere esango nuke gehien bat etxearekin zentzu horretan, lehenengo tortzaiten da burura, nire kasun izango zen seguraski gurasoak, baina noski lehenengo gauza burura, gero gauza askoz gehiago, baina lehenitza gurasoak. Goiuri interesanteren egiten. Ez, baina azkenek urtetan banabil kontzeptu horrekin borrokan, eta nik esango nuke abia puntua dela. Baina gero ja, batzutan jendea ez da urruntzen abia puntutik, eta batzutan jendea urrundu itea. Ordunetzat familia da abia puntua. Bueno, uste dugu jurik oraipatu den gauza batekin, nik ere gehi batekin behar dudala. Aspaldini ere banabil horrekin borrokan, ez? Esango nuke, ondo sakondo eta ondo aztertuta gizabanako asko gabiltzala familiaren kontzeptu horrekin borrokan, ez? Duela zain beste, Dona Pellaniz Nietok, gure emozioterapeutak, ekarri zuen ona gurasoei zortzaiena eta zorretzaiena eta norberak bere bidea egitearen eztabaida hori, eta hortik ere bazeuden alako posizio kontrajarriak, ez? Eske gurasoei zortzaile dena ematen dute zugatik, ez? Eta horre eraritu ginean da, berak ere pixkate hautsi zituen hainbat sinismen edo hainbat axioma hautsi ezin horietakoak. Ia da, pixkat familia gaur egun bastante inkaseiatze gaitula, ez? Edo talde edo burbujaka esango genuke, multzogatze gaitula. Eta ez komentatzen genuen, azkenen ematen dula zure burbuja propioa sortzen dezun arte, edo bikote bat daukazun arte, ez? Ez zehala separatzen aurretik daukazun familia burbuja hortatik. Eta hori, baina justo gaur ekarri egen unanea hori izan, ez? Familia zer da? Burbujaia, familia nuklear hori, edo familia izan daiteke, eta egia da nik uste azken urteetan, eta segurazki historian zer ere horrelakoak gertatu dira, baina nire kasuan azken urteetan, izagutu ditut, gero eta saiakera gehiago, familia kontzeptu hortatik atera, eta tribua deitzea, edo komunitatea, edo zen lotzen dugu familia, hori pixkat, odolez jaiotzatik tokatu zaigun horrekin, ez? Hori, gurasoak, anaiarrebak, eta hanek esaten zuen bezala, berriro ere guk hori reproduzitu bitarte horretan, ez? Eta pasatzen gara burbuja batetik bestera, baina ez ditugu burbujaiek hausten, edo, saiakerak badaude, eta praktikak badaude, baina oraindik nik uste gizarte bezala oso errotuta gola, eta gizarte batzutan, beste batzutan baino gehiago, baina gurean oso errotuta badagola,
hori familiar nuklear hori, ez? Eta gizartaren oinarrietako bat badela. Eta zenbat atzera pauso, pandemiako urte terdi honetan, zu komentatzen zenun eredu berri hoientzat, ze argi geratu da familia nuklearra legeak egiterakoan, familia tradizionala hartu dela oinarri. Bai, adibidez, zaintzeko garaian, nik nire lagun batzuen seme-alabak, adibidez, ezin ditun zaindu. Hori bai, nire anai arreben seme-alabak, bai. Eta hor argi gelitzen da, ez? Neurri horiek, hori, ez? Familia ulertzen dutela, espazio, gainera pixka bat ere familia zaintza espazio bezala, ez? Ordaindu gabeko zaintza espazio bezala, eta askotan ere bai, eta hori ere bai pixka bat ekarri nahi genuen hausnarketara, idealizazio batetik. Eta ez, familiak ere esan nahi duelako tentsioa, desberdintasunak, baita ere dira esperientzia txarren leku izan daitezke. Orduan, beste edo zein esparru bezala, edo agian familia batzuk ez dira zaintza esparruak, eta zaintza esparruak agian topatzen ditugu beste erlazio batzuetan, ez? Lehen aipatzen genuen bezala, tribu, komunitate horietan. Orduan, badela aintzat hartzen dugun horrelako instituzio bat, eta ez dela hain erreixa. Adibidez, Ana Gabrielek, Kupeko diputatu hoiak, bere garaian, elkarrezketa batean esan zuen, berak, seme-alaba bakarrik edukiko zitula, baldin eta komunean ezi, haman komunean beste batzuekin, ezi eta hazi baldin bazitzaken, ez? Tribuan, berak esaten zuelako, familia nuklearrak, bazitula logika perbertsoak, ez? Eta, etzan, orain dela inbeste urte izan, eta izugarrizko erreakzioak eragin zituen honek. Oso gogorrak. Bai, hori da. Oso blokeatutako posizioetatik eta oso kontrajarritako posizioetatik. Hori da, bai. Ez dira inbeste urte izango gainera ontaz. Ez nuke jakin esaten, baina vamos. 5 urte. Gainea, planteatzen duna... 2017 baino lehenago. Planteatzen duna, gainea da, elkartzaintza bat, ez da, zuk zure dan eta posesio, zure posesiozkoa edo dan jende hortatik aratago ez, beste batzun, zaintza pixkat kolektibizatzea, eta ez bakarrikan arduratzea zurea ondo da, baizik eta ez denona bezala sentitzea, eta... Eta justo marra horiek hausta ere bai, zer da zurea eta zer ez, eta zerk definitzen du, zer den zurea, edo zer definitzen du nun sentitzen gean etxean, ez? Eta zein dan gure etxea, ez? Edo, hori, ez? Definitzen du nu jaio nahi zen, edo nun egiten deten, ez? Joiuzu komentatzen zenun bezala abia puntua, baina, ez? Gero gure bizitzan zehar, sortzen ditugun erlazioekin oso erlazionatuta dago, ze erlazio mota dauzkagun, eta baitare, eta behin baino gehiagotan programa honetan aipatu dugu, ez, zaintza, orduan, elkar zaintzak ere bai, batzutan familian gain jartzen ditugula, zaintzak, ez, behar bezala, eta agian beste erlazio mota batzuei ez diogu ardura hori jartzen, batzutan ardura, baina beste batzutan ere izan daiteko lako goxotasun edo privilegio bat, ez? Ni norbait zaintzea eta... Horren aurrean, azken urte gutxi hauetan esango nuke, baina akaso aipatu dugun Ana Gabrielen planteamendu haietatik ja, 6 urte izango dira, agertzen hasi dira mugimenduak elkarzaintzarako adin batetik aurrera bikote sendoturik ez, edo bikotean bizi bai baino beste jende batekin elkar bizi eta etxean elkarzaintza hori eman dezaketen, akaso hain helduak ez diren, baina dagoeneko aurrikusten dutenak ez, seme-alabik ez dugu izan, edo izan da ere ez dugu seme-alaben gain jarri nahi zama hau, eta pixat hortik aritu ginen lenguan dona peian iznitorekin, eta nahiko modernitatetik edo nahiko hiri handietako beste jarrera batzutatik, baina ari zirela sortzen ez, elkar bizitza gune horiek, pixkat, familia tradizionalari egotzi zaion ardura hori ordezkatzeko, ez? Bai, eta hortaz aparte ere kontutan hartu behar dugu familia mota asko daudela. Eta oraindik ere, familia motaren arabera eskubide desberdinak daudela, ez? Eta familia mota batzuk oraindik ere prekaritatea askoz gehiago pairatzen dutela eta zailtasunak, ez? Gauza askotarako. Eta justo horren arira eta programa hau prestatzen ari ginela, estatuatik bai planteatu da, hurrengo hilabeteetan landuko dela, lege bat, familia, desberdin horiek eskubide
antzeko... Familia aniztasunaren legea. Hori da, bai. Ordan, pixka guzti horretatik, eta ikusita nolako gai anitza edo gai zabala dan, guk pixka ekarri nahi genuna da gaur, historian zehar nola ulertu den familia edo nola garatu den, familia kontzeptua, eta nola iritsi garen gaur egungo familia, daukagun familiak, tradizional edo nuklear honetara, eta ikusi nahi dugu ere bai, edo pixkat aztertu nahiko genuke, ze lotura zuzena daukan patriarkatua eta kapitalismoarekin. Ez tala hola zerbait, hola hausa sortutakoa, baizik eta dena oso errazionatuta dagoela, eta hemen ere nola saiatzen ere normalean, modu kritiko baten begiratzen, pixka bat, horko komponente desberdinak edo elkartzen. Eta gaur historian zehar, nola iritsi garen hona ikusita gero, hurrengo saioetan saiatuko garena pixka bat, ikusten nola oraindik ere hartzen diren neurriak eta dauzkagun jarrerak eta ohiturak eta oso erlazionatuta dauden eta jarraitzen duten, sustatzen, esango nuke sistema hori. Naiz eta egia da, gero eta alternatiba gehiago egon, eta naiz eta jendea gero eta edo gero eta pertsona gehiago egon, horri buelta bat eman nahian, oraindik ere oso errotuta dagolako. Eta pixkat asteko igual historiarekin... Bai, komentatu nahi genuen, pixkat familia hitza beraren etimologia nondik datorren, ez? Eta familia hitza latinetik datorren famulus hitzetik dator, eta menderatua, zerbitzaria esanekoa edo esklabu multzoa esan nahi du, ez? Eta horrek ja pixu handia daukat, erakutsi nahi digu, ez dala idealetik nahiko urrun da, hola. Bueno, familiaren sorrera pixkat patriarkatuarekin nahiko lotuta dago, iratik esan duen bezala, eta ikertzaile batzuk uste dute patriarkatuaren aurretik egontzala antolakuntza sozial primitibo bat, matriarkatua ditzen zana, eta hau ondorengo erantzuna bezala izan zala, ez? Orduan, gertatu izan zen, pixkat uzten diotenen gizakik noma izateari izan zen, soberako haziak eukitzen hasten dianen, irabaziak eta aberastasuna, eta orduan honen hau metatzen hasten danen, pilatzen hasten da, eta zibilizazio honetan, orduan gizona da, obari horren jabe esango deu, eta nolabait ziurtatu behar du obari horren edo kapital horren jarraipena egongo dala, ez? Eta hortarako oinordekoak euki behar ditu, eta oinordekoak eukitzeko emakume batekin juntatzea ziurtatu behar du, eta iraunaraztea, ez? Orduan, ikusten dugu, gizonaren jabetza objetu modun ulertuko dala ia emakumea, eta bigarren paper erabateko batera pasako dala. Eta orduan, jabetza pribatuaren jaiotzarekin, izugarrizko harremana daukala emakumearen mendeko paper honek. Eta gainera emakumearekiko represio kultural eta reklusio soziala iraunarazten lagunduko dula, sortuko dan egitura berri honek, gero familia daituko zaiona, ez? Izan ere komentatu izan dugu hemen, patriarkatuaren, azkenen datorrela laranaren banaketa sexualetik, eta hau oinarritzen dela familian, eta lan merkatuan. Baina familia dela, hoien, erdia, esango dugu. Eta familia instituzio bat ezela ulertuta. Bai, hori da. Bai, esaten genuna, ez? Azkenen, hori ez, familia nuklearra, eta baditu parametro batzuk. Ez familia, ez? Hori, familia dibertxo edo anitzagoak badaude, baina noiek ez, pixkat margenetan gelditzen dira, naiz eta gero eta ohikoagoak izan, ez? Gaina, familiaren instituzioa esango deu oso potentea dela, ze lotu zaio zerbait kulturala hau da, gizarteak, gizakiak eraikidun eraikuntza sozial bat naturala dan zerbaiti. Eta horrek ematen dio sinisgarritasun bat, ematen duna hori horrela dela, eta horrela bakarrik izan daitekela, ez? Eta, pixkat, familiaren bilakaeran, familia erromatarran adibidez, pater familia, esango dugu zana, zan, jabetza multzoa zeukan, pertsona bat, eta etzan familiaren parte, baizik eta familia beraren jabea zan. Orduan, emakumeak eramatezun ezkontzara dotea, hau da, bere ezkontzarako eramatezitun elementu multzoa gero etxe bizitzan egon goziana, baina ezkontzen zan momentun, dotea pasatzen zan gizonaren izatea, baina emakumeare pasatzen zan gizonaren jabetzaren parte izatera, ez? Eta gizonaren egitekoa izango zan, bere jabetza hori babestea,
eta beste gizon libre eta dominanteengandik bestea baita, orduan hor sartzen dira baita virilidade eta maskulinidade toxiko kontzeptu asko ez dakit sonatu izu. Eta, hortikan nahiko lotuko da familia etxearekin, ez? Familia biziko dan tokia etxea izango da. Eta gero gainera eta jabetzak dauden tokia. Eta jabetzak dauden tokia. Eta hori gainera, ez, justo lehengo Jurizuk ere komentatzen zenula, nola konfinamentu garaian, ez, edo zen, mugitu gehan einean, golez genuen egiten abaritzen, baina nola, ez, mugimendua, hori ez, ezintzanean mugitu, berriro ere etxeak ze garrantzi hartu du, bazeukala, ez, baina nola bisibilizatu dan, etxea, ez, familiaren lekua da etxea, eta orduan zure familia da, bizizean, lauparetartean bizituzean persona dira, ez, zure familia, eta beste zerbait da. Eta hor zen mugak jartzen dira, ez, ez da... Bai. Ez oso... Pixkat, familia erromatarretik salto ingo du erdiarora, eta bertan, 12. mendetik aurrera, Eliza bere boterea handitzen jungo da, eta ezkontza bera sakramentu bat bihurtuko du, ez, disolba ezina, eta monogamiaren ideia sartuko ditu. Eta, alare, familia existitzen da nabarren, esango dugu etxe bizitza, komunitatearen antz gehiago daukala, ze espazialki ere etxe bizitzetan etzian familia unitateka bizi, esango dugu, baizik eta jende gehiago bizizan hor, eta espazioak ez zeuden espazio bakoitzak edo egiteko bakoitzak ez zeukan espazio bat. Orduan, jende asko tezan espazio horietan, eta pribatu eta publikoa funditze zian, eta gaur egun pribatua kontsideratzen ditugun gauza asko, publikoki ulertzen zian, eta publikoki ematen zian, ez? Eta intimitate eta pribatutasuna etzian existitzen. Orduan, osoikoa zen, erdiaroan, logela matriz bat ematea, eta konpainian egotea etxean, eta pribatutasuna etzan normala. Erdiarotik aurrera aldiz, pixkat orden moral bat ezarriko da, Eliza eta estatuaren arteko elkarlanetik, eta erreprodukzioaren behar sozialaren eta plazer eta sentimenduen kontrolaren arteko oreka bat emango da, ez? Eta, hor ja, asko limitatuko da familiaren egitekoa, zango dugu. Eta etxe publiko feudaletik pixkanaka familia etxe bizitza partikularrera pasoa emango da. Baina hortarako sortu hartzan pribatutasuna eta intimotasunaren ideia. Zerdiaroan ulertu behar dugu familiek gurasoek ez zeukatela horrelako apego sensazio bat edo sentimendu bat behaien seme-alabekiko, ez? Seme-alabak ukiko zituzten eta behaien pertenentzik eta heredatuko zituzten, baino ez da gaur egun daukagun, seme-alabekiko esteko eta afektu erlazioi etzeon. Orain igual bilatu egiten dezulako oinordetza ukitzea eta garai horietan etzalako, ez? Askotan etorri itezan. Claro, etorri, etzen un nahi. Etorri itezan eta garai hortan gainea etzeon argindarrik, orduan, zuk jendeak hartzen bazen nun, baserritan adibidez, laneako balio zuten jendea zan, ez, orduan, zan, ez dut esango animalik eukitzea bezala, baina, laneako balio zuten. Orduan, etxe bizitzak estufen sorrerekin eta etxean pieza txikigotan banatzen jungo da, eta pieza hauek espezializatugoak izango dira, eta batez ere, pixkat kontzientzia hasiko dira hartzen estatuaren eta Elizaren lan zoragarri honei esker baita, pixkat senarmaztek izango diala bikote bezala ikusten dianak eta seme-alabak ezteko nahia daukaten, pixkat talde murriztugo bat bezala, ez? Eta prozesu batez ere 17. mendean emango da Europako ipar eta ekialdean eta batez ere Holandan. Etxe bizitzak pasako dira 25 pertsonako iaia komuna batzuk izatetik, 5 pertsonako etxe bizitzak izatea, eta ez dute maizterrik izango, hau da jabetza bat izango dute, eta etxeak ere utziko dio erdiaroan zan bezala lantoki bat izateari, eta publikotasun hori galduko du pixkanaka, eta lanerako denda eta espazio separatuak egongo dira. Eta azkenen,
Holanda izan zen kapitalismoaren sehaska, ez? Orduan, bueno, pixkat norbanakoaren independentzia inon baino gehiago baloratzen zen, eta pixkat intzuten etxeko bizitza lasai eta pribatuago honen alde, eta nukleo bakoitza bere alde jutearen alde. Eta adibidez, Europako etxe urbanoek patio publikoak zituzten bezala, huena izango da jardin pribatu bat, atzeraka, eta pixkat hor, ja, familia bakoitza jongo da inkasilatzen, euren seme alabekin bakarrik egongo eta ez dute kanpoko laguntzarik izango, edo zerbitzurik normalean ez dute izango, eta pixkat, hortikan hasiko gera, familiaren separazizazioaren sorrerak hortikan datoz. Baita, gero, pixka jarraitzeko, ez? Esan duzu Holandakoa 17. mendetik aurrera, ez? Izan zala. Eta, gero, irailtza industrialean, kapitalismoaren pean, ez? Ikusiko duguna nola artikulatzen zian, lehen komentatu duguna, ez? Alde batetikan, kapitalismoa, familia, eta lan merkatua, ez? Eta nola, soldataren inguruan nola garatu zen familia kontzeptu hau, ez? Zergatik, langile eskariak gora egintzunez, ez? Industrializazio edo iraultza industrialean, emakume eta haurrak soldatapeko lanean hasi ziren, ez? Etxeko lanetatik ateraz, eta gizonez gain, soldata bat irabazten. Eta gizonezko langileak horren aurka agertu ziren. Baita sindikatuak, eta saiatu zirena da lanpostu hietatik baztertzen. Ez bakarrik kompetentzia merkazalako, eta orduan ikusten zutelako lako, ez, beraiena mehatxu bezala, hori da. Baina baita ere, beraien emazteak ez zutelako nahi, eta pixkator hanek ere komentatzen du nola lehenago ere hori bazan, ez zutelako nahi, emazteak bi jaberen pean egotea. Eta badago testu interesgarri bat, 1856koa, eta horrela dio. Ezkondutako emakumea asko zobe okupaturik egongo litzake etxeko lanak egiten. Makina baten etengabeko mugimendua jarraituz baino. Espero dugu beraz, senarrak bere emazte eta familia mantendu halko duen eguna ez dela urrun egongo. Kotoi fabrika bateko lan gogorra pairatzera bidalik beharrik gabe. Orduan, orduan sindikatuek egin zutena da, familia mantentzeko nahikoa zen soldata bat lortzeko burrukatzen zuten, ez? Emakumeek lan maskulinoetan lan egin etzezaten, eta legeak defenditzen zituen. Orduan, defentsa edo babes horren pean, ez? Azkenean zen, privilegioak edo mantentzea, ez? Eta orduan, lotura honek familian oinarritutako erregimen soziala sortzen du. Gizona sostengatzailea da, eta emakumea da menpekoa. Orduan, emakumeen dependentzia ekonomiko horretan, emakumeen dependentzia ekonomikoa sistema patriarkatuan gakoa da, eta baita ere familia nuklearran edo familia tradizionalean. Ikusiko dugu gero, eta gian hori ja, hurrengo saiorako utziko dugu, baina nola hau garatzen jundean, baina oraindik ere, bagian ez hain modu, ez dakit, obioan esango genuke, baina oraindik ere oso, gure egunerokoan badagola. Nik testo irakurri duzunean irudikatu ditut gaur egungo hiruzpalau politikari hori esaten, eta pentsatot, 1856, ez da asko aldatu dena, Behin, emakume atxomani entzun nion, inkluso ezkongai bihurtze zianen jartzen zituztela, aukeratze zutela, arreoa josten astea, eta ja hortik aurrea, lan bat zeukatela ez, eta ja etziara jungo fabrika, jazta jabe bat daukazu, eta ez daukazu, eta lana daukazu baita josten, ez kontzentzean eguneako, eta gero hortik aurrea, ikusiko dugu. Ikusiko zuzetorrikoan. Lauak eta 38, bigarren kafean gara, naiz irratiaren sintonian zuzenean, eta irati trantxe eta analizegi agurtu egin behar ditugu, baina kanpotiarrak tarte honek jarraipena izan beharko du, ze familiaren gaiari helduko digu datozen astetan, beraz, torren asteazkenean egon hor eta entzungo duzu, zer dugun oraindik ere gai honen inguruan kontatzeko. Iratian, mila esker? Zuei. Zan ondo, jo.
Calm and Bigarren Kafea. My baby don't care for shows. My baby don't care for clothes. My baby just cares for me. Gertatzen da batzuetan, elkarrizketatzailea baino erosoa goritzen da mikrofonoaren aurrean hizketan. Privilegio gutxa izaten da hori, elkarrizketak idatzen duenak jakin badakielako ez dela gonbidatu hori tiraka ibili beharko berezko duela hitzjarioa. Eta bai, gaur da kasu horietako bat, Magi Castro gonbidatu baitugu Doinuetatik haratago podcastera. Irratian eskarmentu handia dauka Tolosaronek, eta ongi etorri Magi. Eskerrik asko Iñaki eskertuta dago, Bueno, ez dakite maila emango dugun, baina gozatzera etorri gera, osea, hortara gatoz, My baby don't care. Magi, ez dakat inungo zalantzarik maila emango dezunik, bat, esan dugu bezala, irrati uinetan ibiltza dituta zaude orduan mikrofono aurrean lasai ibiliko zera, eta bi, irratiko hau zergatik esaten dut, nabaritu delako pila bat, entzule jakin dezaten, nik alez aurretik eskatzen ditut kantuak, eta Magik bidalit gidoia inda. Bueno. Bidalizkit lau atal, lau abesti, aukeratu hau, honi buruz hitz egingo dut, esan dut, nabari da, badakiela zer da hau, eta kazetari, esan barun, ez dakizu zenbat eskertzen den, badakizu. Bai, hori da, inbilitakoak badakiz zeo zer, bai. Dena den ez naiz batere originala izango, ze badakit denok esaten dugula, ikaragarri kostatu zaigula aukerak eta hori egitea, eta nire kasuan ere horrela izan da, Ez dakit goratuko zeran, endela paratia eta dolen aldiz itzen genunean hori buruz telefonoz, aipatu nizun, bai, galetuko dizut, ea kostatu zaizun, eta zentzen, hori da zure bronkano galdera. Hori da, zenbat diru daukazu sexua, bai, kostatu zaizu, ez zaizu kostatu, bai, dudari gabe, kostatu zaita asko. Baina, gustatu zai baita ere aukerak eta esan dut, begira, hau da maili bat, ez dakit, maili identitate bat, egia bat, ez? Eta nik uste dut, badirela kanta batzuk badutenak zeo zer, ez? Badute melodiatik, historiatik, ez dakit. Eta oso diferenteak dira baita ere aldi berean. Hoizan barrun, maili bat ezagutuko dugula esan dezu, baina kontrolatu gara maili bat, maili askotaz egina dagoela, zen mailiren ertz asko ezagutuko ditugu, behintzat musika estilo oso desberdinak eta arilkatu didazun eran ere ikusten da gauza desberdinak ikusiko ditugula hemen. Bai, egia da musika badela gauza bat niretzako oso importantea, musika eta dantza, eta ez dakit, oinarrizkoak iruditzen zaizkit, ze azkenean gizakiak gizaki den ezkeroztik eta gizarte guztietan badiren gauzak dira, ez? Ez dakit, gizarte guztietan daude instrumentuak, gizarte guztiek plazaratzen dute zeozer soinuaren bitartez, gizarte guztiek dantzatzen dute, ez? Oso gizatiarra den jarduna da, ez dakit. Eta niri organikotasun puntu hori asko gustatzen zait. Eta beraz bada gauza bat egunerokoan, estimatzen dudana. Bai, eta sekretutxoa kontatzen, justu mikrofona piztu aurretik izan ezu. Joinaki, jakin nien naizela bereziki teknikoki ezakitela asko, baina oraintxe eman dezun erantzunekin nabari da, musika zalea bazarela, edo behintzat musikak badakala presentzia zure bizitzan. Bai, eta ezagutzen dautenek badakite oso kantaria naizela, horrela pare bat anekdota edo, Tolosan hemen bertan Euskara Aukean parte hartu nuen oso umean nintzela, eta gero musika talde bat ire izan nuen, bertsio talde bat zena, inspirazio horik bat ere gabekoa, baina ondo pasatzen genuen, eta saiatu nintzen umetan hori ere pianoa jotzen, baina atarramendu honik ez. Bueno, men estudian baukagu piano bat, gero nahi badezu mikrofono hori gabe, lasai. Bai, itzaldu. Mikrofonak itzalduta, pixka bat jo nahi badezu, hortxe daukagu horretarako. Ez, beste batean Iñaki. Primeran, helduko diogu aukeratu dituzu lau abestiei, eta lehenengo atalaz, esan dugu lau atal bezala aukeratu dituzula, lehenengo atala da jasa. Bai. Bi abesti emantzen izkian aukeran, entzun dugu lehenengoa, Nina Simoneren My Baby Just Cares For Me, baina hori nire emantzen idan aukera, nahi banun bat hartu edo beste hartu,
eta nik beste hartu nuen. Ez dago arrazoi berezirik, ze kontua da oin dela hilabete batzuk sartu genuen Nina Simone atalonetan, eta esan nun baizu, Ella Fitzgerald eta Louis Armstrong Zergatik ez? bi erraldoi dira. Bai. Zergatik ez ditugu bi hauek hartuko, eta irutzen zaizu entzunengo du pixka bat, eta gero sartuko gara gehiago jazzak zer esan nahi duen Mailerentzat. Heaven, I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak, and I seem to find the happiness I see when we're out together, dance cheek to cheek. Heaven, I'm in heaven, diote. Bai, Louis Armstrongeko entzun dugun bezala, eta gero entzungo dugu Elak ere berdina esaten duela. Zure zeruan sentitzen zara jazz entzuten dezunean? Bai, kanta hauek behin entzuten ditudanean, bai, iruditzen zaizkit oso eskerroneko kantak bezala dira. Ez? Bada kanta bat gozamen utxetik egindakoa bezala. Gero, bueno, Louis Armstrongen ahotsa da, ez dakit, horrelako sakontasun puntu bat, erderaz esaten den karraspeo bat bezala, eta gero nahiko jostaria da kanta ere, bai. Nik uste dute egiten dutela horrela, ez? Bukaeraldean eta, bueno, jolastea gustatzen zaie biei, eta gero bada dialogo bat, ez? Bai, pareja baten, bikote baten dialogo bat ere bada. Ordan bai, kantau asko gustatzen zait, Aretha Franklin ere bai, Isa James baita ere. Bai. Eta, bueno, ez dakit, bada gauza bat igual jasaldia Donostian eukita, bueno, nahiko gertutik edo bizi izan dudana. Bai. Aitari asko gustatzen zaio jasa. Txikorea, bibikin, uste dut, ez dakit zein exactamente, baina hauetakoren bat entzutera joan ginela. Miles Davis, eta bai, etxean baden dituen vinilo hauek. Eta bada, ez dakit, konpainia egiten duen musika bat, gero, konturatzen zara baita ere, esate baterako Nueva Yorkera joan nintzen behin. Bai. Nueva Yorken izan nintzen behin, eta konturatzen zara, hori, Nueva York zer den, eta zer nolako nasketa den, munduaren nasketa bat da. Eta hau ere iruditzen zait dela, bueno, jatorri ezberdinetako jendearen nasketa bat, eta garai baten isla baita ere, ederra. Epatu dituzunen gauzen artean, aitarenari heldu nahi dioz, jende asko aldendu egiten da erabat, gurasoek entzuten duten musikatik. Batzuk aldendu egiten dira, eta gero adinean gora ginala, itzultzen dira. Baina ikusten da, horzuk aitaren zaetasun hori bere zure egin duzula ere. Bai, biak dira nahiko kantariak eta musika zaleak. Nahiko, bueno, etxean sartuta daukagun zeo zer da, inauteriak asko gustatzen zaizkigu. Bueno, bestela ezin duzu Tolosarra izan. Hori da, bai. Bueno, ezautzen dut Tolosarren bat, ies ateratzen dena inauterietan baita ere, baina ez da gure kasua. Eta, bai, etxean egia da, bueno, etxean jasa entzun izan dugu, baina gero kotxean aldiz, genuen biko kaset bikoitz bat Beatlesena, baitari asko gustatzen zitzaizkion Beatlesak. Ez dakit zeo zer ulertzen zuen, ala ez, baina, bueno, musika ere batzutan ez da dena ulertzekoa. Ez da berrezkoa. Ez, niretzako benda gehiago, bueno, bizitzekoa, sentitzekoa, askotan lotzen duzu zure bizitzako pasarte batzuekin, edo... Erabat. Bai, pasadizo batzuekin, ez? Eta bai, nik nahiko, bai, esango nuke bastante jaso dudala oinordekotzan etxekoen gandik. Ez dena, baina, bai, oinarrizkoena edo oinarri bat bai behintzat. Baina, aipatzen ari zane horrekin, jazarekin ere, uste dut pasatzen dela, ez da beharrezkoa jaz zale sutsua izatea jaza disfrutatzeko. Ez da beharrezkoa zuk ezagutzea, instrumento honek egiten du ez dakize harmonia eta ez dakize jolas, entzun, eta edo jazz klub batera jun, eseri, eta pila disfrutatu daiteke. Gaina, ematen du askotan dela, leku oso itxak edo oso litistak izan daitezkela, eta ez da hori, jotezea, lasai, eta pila bat gozatu dezakezu, eta gaina normalen musikari puskak izaten dira. Nik uste, jazztak baukala zerbait, engantxatu egiten dula, entzuten hasten zarenean, nahi dezu gehiago entzun edo ezagutu, edo, bueno, jungo naiz, eta gero ez dakizu ezer. Baina disfrutatezu pila bat bidai horretan. Bai, eta gero nik uste dut badirela jazz musikariak orokorrean
oso irekiak dauden personak dira, edo musikariak improvisatzea gustatzen zaienak, jolastea, eta, bueno, hori ere interesantea iruditzen zait. Bizitzan jarrera bezala baita ere, pixka bat tokatzen denaren arabera, hori besteari lekua egitea, protagonismo hartzea eta gero bigarren maila batera gestea, eta bai, asko du elkarrizketatik, nik jasa behintzat ikusi izan dudanean improvisatu eta bar, iruditzen zait dela hori denbora guztian elkarrizketa moduko bat, ez? Besteekin egiten duzuna, eta... Eta gainera, elkarrizketa bat instrumento guztiekin, eta ahotsa instrumentu bezala kontxiratuta gainera, ahotsak ere, nola, eramaten duen bata bestea, edo batzutan gitarrak egin duen akorde hori abeslariak egiten du gero, eta bai. Orduan Donostiako jazaldiera joten zaren horietakoa da. Bai, joaten naiz, egia da gaur egun, joten gerala, ez dakit, normalean gehiago ondartzako plan horretan. Bai. Ez dakit nola esan, Believer edo sutxu totalian, baina bai. Eta trinian hori, batez ere gurasoekin joan izan gara asko trinira, bai. Esan dugu maili bat baina gehiago ezagutuko degula, eta erabat alatuko dugu orantxe aldartez, ze hori, jaz entzun dugu Louis Armstrong eta Ella Fitzgerald, baina ja mentxeagi gara entzuten beste doinu batzu, hau ez da jaza, hau Tapia eta Leturia da, entzungo dugu pixkat eta segitu nesango dizu zergatik aukeratu dezun hau. Maitatzen zaitu dalako, kantatzen dizut zuri, zu zaitut negu beltzean, eguzki eper zuri, sargori denean berriz, maitasunezko euri, maitatzen zaitu dalako, kantatzen dizut zuri. Maitatzen zaitu dalako zergatik abestia hau zehazki. Niretzako delako egun zoriontsu eta pozgarri baten isla bezala. Ez du aparteko ezer, edo ez du kontatzen aparteko ezer, baina bada zoriontasunaren isla. Gero nik beti irudikatzen dut kanta hau kolektiboan. Eta horrela izaten dira nire egunik zoriontsuenak. Taldean, lagunekin, ez dakit, ez bakarrik behintzat, eta bai, ez dakit, asko estimatzen dudan kanta bada, postasuna handia ematen didalako. Igual bada pixka bat, ez dakit nola esan, eta ez nuke nahi inork txarrera hartzerik, baina txuria edo simplea edo oso garbia da, ez? Bai, hori da, baina hori, zoriontasuna eta ipatu duzu? Bai. Kenduta, 2 edo 3 egun jakin izan daitekela gertatako gauza espezifiko handi baten, bai ezakite, norbaiten eskontza, zure eskontza, edo ama izatea, horiek badiala zoriontasun egun bereziak, beste bereziki zorion izan garen egunak, hori, simpleak izan dira, normalean izan dira. Bueno, inaki ez da dila faltatu jatekoa, Niretzat hori ere... Hori ipatu beharren, begira. Lagunekin, ondartzan egon ginen 2006ko eudarako egun hortan, jatekoarekin, eta nik edateko ere sartuko dut, garagardotxo batekin, ez 50 garagardo, baina pareak garagardorekin, nola gogoratzen dut oraindikan, eta bueno, hain pandemia gara jauetan gehiago izaten da, gogoratzen izaten nola junginen oporretara gulauok, azken momentuen erabakita, gauza simploiek dira, bizitzako gozamen askotan, gauza txikiak dakate. Txikiak, baina hori, nik oso garbi daukat kolektiboan, nire kasuan behintzat oso taldean, bizitu izan ditu dala beti, eta hala bizitzea gustatzen zaidala. Eta horregatik, bestela egia da, ez dakidala oso ondo nola heldu zen kantau ni ganaino eta guganaino, ze, badaukagu hau ere grabatuak kasetean, anaiak eta biok gure ahotsean, baina ez da, adibidez, ez da Tapia eta Leturia, ez da gure etxean gehiegi entzun den musika estilo bat edo. Orduan, kaletik, gauza asko hori kolektiboan bizi dituzu, eta batzuk iristen zaizkizu etxetik, beste batzuk kaletik, eta da bizitza. Ezin dut, aipatu gabe utzi, goatzen zera ze diskokoa den abesti hau? Ideik ez. Juergasmoan diskokoa. Juergasmo. Beida, da, simple, baina iruditzen zait hitzjoko brillante bat. Osa, ez du irabaziko literatur saririk titulu honek, baina hori, juergasmo hori, gaina hori, COVID gara jauetan, baki, oza, ezin dala ibili. Bai, oza, gaur egunera ekarrita ez, baditu urte desiente ditu kanta honek. Segurazki Tapia eta Leturiak aterako bazun disko aurten, jarriko zuen, #juergasmoan. Hori da, izan liteke, bai. Eta gaina hori ez
musikak, olako musikak ere bada askotan ekartzen zaitula momentu batera edo zerbaitera baka musikak abilezia hori, entzula askori gogoratuko ez diola, hori berbena giro hori, udarakoa, dantzaldi horiek, oso horrelako dalako. Bai, San Juanak, ero erromeriak, baina ez bakarrik hori, Osa nik asko ekartzen du baita ere, badibidez, larun bat ontan lagun kuadrilla bat juntatu ginen, eguna pasa genuen, ez genuen aparteko ezer egin. Kolpe zorrik jo ez genuela hori ez, baina bueno, ez genuen aparteko ezer egin, baina horrelako egunekin ere lotzen dute, gero erromeriekin eta baita ere, edo hori, San Juan egun gauarekin eta alakoekin ere, bai, baina bueno. Eta ipatu didazu hori anaiarekin grabatutako hori, gaurko belanaldiek ezagit ez liturgia zeukan kasetak grabatzeak eta bueno, eta zenbat bider grabatu dugun kaset baten gainean bat, behin eta berriz, eta gero ja nik adibidez irratia grabatzen nuen. Hori berriro entzun nahi nituelako kantak eta etzeelako indikan internet existitzen, eta orduan neuzkan hori gazteako pasarteak ez baterako grabatuta kasetetan. Hori, gu gaztea gara, baina hori gazteago direnentzako martziana total bada, nola aizinala irratian abestia tentzutzen un momentu horretan adi playri emateko grabatzeko. Playrek. Eta gaina, grabatzen zean kaset bat, zean liturgia kristona, kaset bat grabatzea ez da playlist bat egitea, ni mucho menos, Spotify sartzen duzu, zenbat demodaka, 40 minutu, kalkulatu behar zenitun, alde batek eta besteak zituen minutuak, bestela abesti bat erdizka sartzen zen. Eta gero, eskulana zetorren, edo azala polit jarri, edo ni bezalako txarrak zirenek, letra jarri bakarrikan, eta bestien letra, baina, zeun liturgia bat, galdu indala. Totala, nire zure antzera Iñaki, ibiltzen nintzen hori apuntatzen, gero gainetik apuntatu berriro tipesa jarri, eta Euskalo zergatik biziraunduten justo hauek, esaten dizudana, nik uste dut gure kasetetan grabatu ditugula, ez dakit, Spice Girlsak, eta horren gainetik bestak zer, eta hurrengoa, eta denan astuta. Egoten zian nasketa batzuk, tremenduak, batzutan, zuen salto, normalak, zagitu, nik batzen nahi kaset bat, gero kotxean eukinun demoa pila baten, eta salto itezen nun, zolotan beletikan oskorrirat. Desberdina da, baina, bueno, gero zeuden salto hori tremendoak, izan ziteke salto bat, zolotan beletikan Backstreet Boysea, lasai asko. Ella baila solara, eta gero, eta Makina Total 6, eta olako diskoak izaten zian garaioietan, eta horretara. Zan dugu ari gala Magic Castroren ertzak ezagutzen, ezagutu dugu Jaza, eludio gure taipeta leturiaren musikari, eta orain, guztuk eramango gaituzu Andaluzia aldera, bidai surrealista batean. Con un jarro de vino y un pan casero, con un jarro de vino y un pan casero. Aurrekoan ibilizan Inigo beste Tolosa batekin Ana Arzuaga, Berde Pratorekin. Biak intzuten momentu baten saiatu ziren hori, flamenkoaren palma horiek kontrara dijoaztenak, hemen asko zobeto egiten zuten. Hau da, diska guztia, ez la leyenda del tiempo da, ez dakit, arte goreneko pieza bat, nire ala iruditzen zait behintzat. Oso nik neko berandu ezagutu nuen, Universidade garaian Isaki Lakuestaren La leyenda del tiempo filmea ikusi denuelako, eta horren arira ezagutu nuen nik, kamaron, eta disko hau bera, baina iruditzen zait magikoa. Eta introak eta egiten dituzten, tarte horiek, batez ere ahotsi gabekoak oso liluragarria dira, baina gero ahotsaren partean eta letrak dituzten zati horiek ere, badira pixka bat surrealistak, irudiz beteak, el caballo blanco, tangos de la sultana, da pixka bat, nire iruditzen zait oso evokatzailea. Justo jarri duen kanta hau bada Federico García Lorca egindako omenaldi bat, ez? Eta,
Baina, bueno, eske guztia, disko osoa da, ez dakit, irudiz betetako disko bat. Gauza batzuk harrapatzen dituzu, beste batzuk ez dituzu harrapatzen, asko du poesiatik, nire ustez. Bai. Eta pixka bat hurbiltzen da hori poesiak gugan izan dezaken, ez dakit, espazio horretara edo. Oso indefinitua dena batzutan, nik sensazio, ez dut poesia asko irakurtzen, baina irakurtzen dudanean, bueno, beti dauka sensazioa gauza batzuk harrapatzen ditu dela, beste batzuk ez, beste batzuk denbora batera, irudiak bizi direla pixka bat hor zugan, batzutan itzultzen direla esaldiak. Eta beste batzuk usten dezu, harrapatu dezula, eta berri irakurtzen dezunen, ez da hau. Hori da, bai. Eta baina ez polita den hori ere, gauzak ez ulertzea. Batzutan dena ulertu nahi dugu, izan nahi dugu munduko jakintxuenak, eta egunean behinen beti amaratera. Baina, polita da, hor, batzutan gauzak ezakitea, eta bilatzen zaiatu garren ere, ze seguro badaude webuneak, ez dakidan songmeanings.com edo lyricmeanings.com, non jendeak esplikatzen dituen letrak, eta esaten dut, abestia baterazunean honek, kaballo blankoek esan nahi du, antxe imitatzen ari naiz, ez pentsatzen horrek aurrela dela, baino. Blanko da, txuria da, puruaren kolorea, eta zaldia da animali indartsu bat, edo, orduan, honek esan nahi du, bere askatasunaren ezaki zer. Eta, bueno, bakoitzak dago bere pedrada, eta batzuk ondo esaten dute, beste batzuk ez, baina polita da hori, aipatu dugu, taipeta leturarekin musika badala eroalea, edo, eramantezetula unetara, sentimendautara, askontara geri ere bai, esan dugu leheno berbena, askontako taipeta letura izango da, kalimotxo usai agian. Eta musikare iradokitzailea da, ez, hori, abesti hau, eta disko oso hau, daka gauzatxo hori, iradokitzen dizula irudiak, koloreak, gauza desberdinak, eta entzun, zerbait desberdin entzun dezakezu egun bakoitzean. Bai, nik uste du gero ja, hori, kapa pila bat dituen diska dela, noiz edo noiz ikusi izan dut dokumentalen bat, nola egin zen, nola juntatu ziren diska egiteko, nondik edan zuten baita ere uste dut Indiako, ez dakit diran, ez dut ondo esango, baina sitar, doinuak eta dituela baita ere oinarrian, eta, bueno, momentu batzutan izan daiteke pixka bat kolokoiaren sensazioa ematen duen musika baita ere, ez? Gainezka indizake pixka bat. Baina niri asko gustatzen zait. Oso berandu deskubritu nuen, baina asko gustatzen zaidan diska bat da. Eta hori, eta poesiatik hurbiltzen den musika estilo bat. Hortik aurrera, flamenkoa, bueno, ez da arrastorik ere, ez naiz oso... mundu horretan sartuta zaude pertsona bat. Paco de Lucía zein den baina horraino. Lasai, hemen ez da... Solea Morente eta alakoak eta... Hemen ez ditut ingo azterketa bat manzanita zein den, eta hola, azteko kasunetan irakasla galduko luke, zenik ere ez dakit asko musika honi buruz, noiz edo noiz entzun dut, agian zu bezala, baina hortik kanpo ez dut gehiagintzun, baina bai dala musika bat, non sartu bertzeran aurre iritzirik gabe, eta burua aske, musika hau bezain aske, eta bidaia molko bada. Hoixe da. Da diska bat oso horrela entzutekoa ez, osea, ez dakitetzan, eta entzun, eta irudikatu bidaia bat. Eta gero pensatzen dut badela baita ere, esan nahi zut, kamaron eta zari gara izketan, osea, da... handi bat. Handi bat, oso ezaguna, eta segurasko gero utzi duena sekulako erentzia, eta... Eta eragina izan duena, ez dakit, igual gaur egun Zetanganak badu kamaronen eragina, ez dakit. Eta, gustaritzen nuke hemen Zetanganak orain dela gutxatazun bideo hori NPR hori zaitu batutako irrati publikoarena, ze brutala da, baina bakizuz nik baino asko zobeto irratian izaten garala denboraren gatibu, orduan laugarren atalari pauso emango diogu, eta laugarren atala da direnak eta ez direnak. Orain arte nik aurkeztu ditut aurretikan zea besti entzungo genituen, nahi dezuzuk esplikatu zer entzungo dugun elkarrizta bukatzean? Direnak eta ez direnak. Bueno, begira, hau nahiko opera ditzen diat, baina berez teknikoki Iñaki begiratu dut eta kantata bat da. Vale, eta zer da kantata bat? Ez dakit exactamente zer den, baina formula hori bezala du. Carmina Burana zari gara ezketan, Carmina Burana obrari buruz, Karl Orff deitutako konpositoreak sortutakoa, baina berez, Ertaroko bilduma batean oinarrituta dagoena. Eta Ertaroko bilduma hau aurkitu zuten 19. mendean, Alemanian,
deskubrimendu moduko bat izan zen manuskrito bat da. Eta, bueno, direnak eta ez direnak, zergatik, ertaroan askotan asumitzen dugulako edo ertaroa oso garai beltza izan zela, oso iluna, arteak etzuela klasi presentziarik izan, ez dakit, pobrezia handikoa, nik sensazioa daukat, prejuizio horiekin edo hasi izan garela, eta justo manuskritu hau da, bizitzaren plazerrei egiten zaien horrelako laudorio sorta bat, maitasuna hitz egiten da, edaria hitz egiten da, eta hori dena giro elizkoi batean, apaisak dira protagonista, badu baita ere asko karikaturatik, negri pixkat gogorarazten dit baita ere Bokatxoren Decameron. El Decameron, gero Pasolinik egin zuen filma, eta, esan dezagun B-aldea, historiaren B-aldea irudikatzen duela baita ere Carmina Burana. Eta ze garrantzitsua den B-alde horiek ere. Hori da, eta ez ere garrantzitsua da, aurrera begira ere proiektatu nahi balin baditugu beste etorkizun batzuk, ez gaitezen izan mugatzaileak. Zer, askotan iruditzen zaigu, kontatu diguten historia dela, historia berdadero totala, eta ez da horrela. Eta beraz, pixkat, esan nahi nuen azan, eta erazi nahi nizuen azan, asko gustatzen zait Carmina Burana berez, eta badu karga hola oso potentea, olioipurdia jartzen dizun kantata bat, nire kasuan beti opera ditzen dio, baina hori kantata bat da, baina horretaz aparte, pixka bat, bide ematen du, pensatzeera, edo, gauzak ez direla beti kontatu izan dizkiguten bezalakoak. Eta atzera begira ere, igual ez dugula dena sinistu behar, eta beraz, aurrera begira nahi baino, edo, perspektiba zabalagoarekin begiratu diezazkiokegula gauzei. Gauza pila eta aipatu nahiko nituzke abesti honen inguruan, baina agur esateko garaia etorri zaizkigu. Orduan, sentitzen dut entzulengatik, baina mikrofonetik kanpo komentatuko ditugu gauza hauek. Benetan, plazer handiat izan da, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuri.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Behin batian baztanen, aspaldian zen izanen, arizkunko koriko, jotxo baten mokotik, aditu omen zen, txorrotxi horik. Kantuz bizi da, eta kantuz nahi du bizi Ainara Ortega Barrenetxeak. Kantuz igortzen ditu penak iesi onin diskoan. Eskat publikatu zuen 2015ean, jazzetik asko zuen lana. Etiketa horretatik aldendu da orain, eta berehala azalduko digun bezala berak. Ez dugu gehiago itxaron araziko Ainarari, ongi etorri bigarren kafeko elkarrizketa akustikoetara. Eskerrik asko. Arratsaldeon, ongi etorri. Ainara jazza aipatuta, espezialidatzen jazz abestian, kantatzen duzun bezain desesperagarria da jazzan espezialitatako abeslari izatea. Bai. Euskal Herrian, hori da nahi tokatzen zaitena, Euskal Herrian bizitzea, eta oso desesperagarria da, bai. Horako erantzunak izaten dira. Esan du, egin bardura, Euskal Herrian zurrunagoa da estiloen arteko etiketatze joera hori hemen Euskal Herrian? Ez dut uste, ez zurrunagoa, azkenean musikaren industriak berak garamatza nahi dugun norabidean, aruntza, onuntza, Europan egia da, bestelako onarpen edo aintzatetxi edo itentzaio pixka bat, nik uste jasari, ez? Euskal Herrian nabarmen dauzkagu jasaldi edo, ez? Jazz festivala hundi horiek, eta gainontzean, egia esan, nik bati baino gehiago esan dio, ni jazza kantatzen ez dut uste jende asko ikusi nauenik. Hori izan behar nizun, zu murgildu zarela beste estilo askotan urtetan, akaso ala beharrez, bizirauteak ere horrelakoak dakartza, ez? Folkloretik gertu, ez dakit, igual soul edo pop rock girotik ere gertu ikustetugu bezain bezetan, eta noski bai jasean, baina zure jardunaren eta holtzetan aritzearen portzentai hain handia, ez da, jasarena. Ez, nire ametxeta, nire ametxa hundienetako bat da Big Band batekin abestia. Pentsa, eta hori gertatu zait, bizitzan pare bat aldiz, musikenen barruan eta Madrilgo Big Band batekin. Baina izango litzateke niretzako amets bat. Horretik handiot, ni jazz, benetako jazz puroa esan dezagun. Kantatzen, ez dut uste jende asko ikusen hauenik, hor badago misterioa. Eta disko honekin ere ez dut entzungo zuri jazza kantatzen, disko entzutea berare nahikoa antzemateko ez dela jazzekoa, zuk ere aipatu izan dezu, hori sortzaileari galdetzea, baina bea horik ezago zer estilo da, edo zer musika topatu dezake entzuleak. Ez dakit, egia esan nik ez dakat komplexuik etiketekin, badakit musikoen artean oso modan jarri izan dudala, guk ez dakau etiketarik eta guk bai, eta nahi bosta jola etiketak, bost, eta ze esaten dieten kalian, berdintzait, eta aurreko diskoan ere berdintzitzaidan, eta honetan ere bai. Baina egia esan, nik kanpotik jasotzen dut jendiaren sentsazioak eta nahiko kantu teatralak, nahiko protesta kantu badago, emoziorako joera dutenak ere bai, txantxa eta humorean ikustet nabarmen. Bai, hor badago, espainelean kuplea izaten zen, holaxeko tankeratxuko gauza bat. Hortik kupletistak. Bai. Azken alien jarraitzen hauen hitza da. Benetan? Bai. Honek izen badauka Goiuri. Bai, Bader-Meinhof sindromea. Nola da? Bader-Meinhof sindromea. Goiuri da, edozein egoeranentzat, badaude kontzeptuak ez ditu berak asmatzen, baina denak ezagutzen ditu eta flipatzen hau, ze ezagutza, ze memoria, ze... Bai. Ze matxorak eri. Hala ere, bai, pixkat bada, hor ere, etiketekin bezala. Hala ere, ez da jazz disko bat, baina zure ibilbide jazzistikoa edo jazza oso zabal ulertzen badugu, Iñaki, ageri dira diskoan, hainbat estilotarako joerak, musika zabal xamar hartzeko gaitasuna behintzat hor bai badago, ez? Bai,
bai, egia esan, bueno, nik jasa aipatzen duenean, nik ez dakit jendeak entzuleak zer ikusten duen, zer sentitzen duen, ez? Baina jasa horren muga ezina gertatzen zait, eta inbeste tresna eman izan duzkigu, eskaintzen dizkit niri behintzat, kantu batetik bestera, bolerotikan tangora edo tangotik balsera joan da ere, ni beti sentitzen dut jasaren barruan nahola, igual nire harrikada da, ez? Baina, bai, nik uste, jasa beti daola, azken finean, musikari guztiei badago, nik uste, ez dakit adoz zaudeten enigo, badago beti estilo bat bereziki zirrara sortzen diguna, ez? Rockeroak oso rockeroa dira, eta klasikoak oso klasikoa dira, ez? Ibiltzen gera, beste ingurumari batzutan, baina hor badago zerbait sustraitzen gaituna. Bai, eta nik uste gero nahi gabe badaudela akaso oso identifikatuak ez dauzkagun eraginak, ez? Ez da egiten minitzik, izan dugu Piazzolari buruz eta nola ark tangoari eman zizkion jasetik jasotako oinarri harmoniko eta aberastasunak, ez? Edo ez da egite Jo Gilbertora eta Bossa Novara jotzen badugu, hor ere badaude Amerikako estatu batutan, sustrai afroamerikarren, ondorioz, Bossak izan zuen eraldaketa oso zaila da. Muga horietan alde batera du bestera, ez, zurrune egotea. Horregatik aipatzen nuen diskoak baduela kolorietatik eta munduko musiken eraginetik, ez? Ba, izango du. Azkenean nik sortutako kantuak dira gehientsuenak, ordun nire pertsonalidadea edo nire joerak edo nire iturriak edo antzemango dira, baino ez naiz etiketetan galtzen. Bai, nik etiketa bat edo aipatu beharrean, baina esango nuke disko dela iradokitzailea edo hori kolore asko ditu, keinu asko, aipatu dugu ez jazza hor badago Thelonious Monken musikarekin oinarritutako abesti bat, honin bera badaka hori Portugalgo edo horrelako doinuak, zaunkete-larikan entzun dugu leno, eta hortxe Freddy Pelazek soinu hartzen duenean egiten du o Argentinara edo Europa, ekialdeko Europara edo badaude keinu pila bat, aipatu dugu leno ere mikrofonotetik kanpo, niri zaunketelarik hasieran oso laboa egiten zitzaidala, eta bueno, ez da oso laboa, baizik eta hor oinarrituta dago, orduan, hartu dituzu elementu asko zure bizitzen daudenak, eta hor juntzea puzle bat bezala biltzen hor. Bai, ensalada mixto bat eta zait. Bai, baina ez da eta proposin, galdetu izan du diatia proposeindako, ez, kontzeptu badan, eta hola, eta ez, kantu bakoitzean, bueno, eguneroko otasunean bezala, ez? Egun badakau izugarri ederra eta urrengoa estropotzin deu eta urrengoan eztabaida txiki bat izan du da eta urruna tristego gaude. Ordun, holaxe, ni naizen bezalaxe holaxe etorri dira kantuak. Eta gero ere irutzen zait, maitasun edo mimo bereziarekin sortutako diskoa dela. Antzematen da ja diskoa entzuten, baina hartzen dezunen libretoa eta liburuxka izanen irakurtzen, ikusten dezun nola abesti dagoitzari ematen diozu zure azalpentsoa, ez? Kantatzez aparte... Eta bere harrika da, esan dezagun guztia. Bai, baina, abesteak kantatzez aparte ere kontatu idein digu. Kriston txapa. Bire, bai, Aizpare pianista da hor ere kantu batean. Joan Orteo. Bai, txakarera honetan dago. Eta Aizpak esan zian, Aina, beida, zukin duzu, liburu bat, eta bide batez kantu batzuk sartu dituzu. Bai, gauza asko nazkan kontatzeko, ni oso iztuna naiz gaina etorria handikoa, eta eskertzak emanen itun batez ere pila bat. Bai, eta testuren bat azaldu, eta itzulpenen bat, gazteleratik euskerera, eta bai, nik uste mimatua daola. Baina, bueno, mundu guztia bere disko egiten duenean sentitzen du mimo hori jarri diola. Bai, hori ere aipatu nahi nuke, ze hori ez, eskerren zatia oso da. Uzea, atentzio egiten du, ze berezia da, hori, desintekoa da, igual streaming bitartez jarraitzen daudenek, ez dute irakurriko zer jartzen du, baina hori ikuste zakete. Baina luzera bai. Luzeska dala, eta bueno, horrek ere berezitasun bat badauka. Pentsa kamarak ez du lortu enfokatzea ere. Enau lotxatzen, enau lotxatzen gurbilak. Bai, testu luzia da, baina egia da, gure azaldu beharra daukate. Ez da diskoa da lata emandako eskerron pila hori. Baizketa da, karo, diskoa dago eskenita, guriltzegun eriltzean bikotea lander, orduan bideo honetan eta dolu honetan eta baita bere minbiziaren prozesuan, hainbeste jende sentitu dugu inguruan, hoiei denei eskenia daola benetan diskoa. Ez da hainbeste, ez musikaren... Hora gertzen dira prozesu hortan gertu izan zen dituen hainbat emakume eta horrelako aitortzak ez, musikatik aratago da zen. Bai. Gero ere badago abesti bat espresuki dedikatu hori ez, mutilaguna izan dako ari, uste musika maixu dela. Bai, bals bat. Bai, bals peruarra, bals peruarra da,
Maria Dolores Praderaren estiloko kantu horiek, ez? Eta berari asko gustatzen zaizkion, que nadie sepa mi sufrir, eta, bueno, olako kantu pila bat. Eta hil eta hilabete batera dola, bazetorkidan, egia esan kantu guztikola, etorri bezala india, badator, eta, bueno, erditzea bezala, ez? Jarri pianoan, eta etorri izan gotxi beti, eta berari eskinea dago, eta, bueno, musika maixu, humiltasunez esan da dago, txantxa bada, ez? Azkenean musika maestro, musika maixu. Baina guk maixu bezala sentitu genuen bere familiak eta ingurukoek, lezio ugari utzi zizkigulako, eta oso mezu ederrak. Baina gero ere, badago beste puntu bat, zuk elkarriztasien aipatu zula, humoretik eta ironietikan asko daukare diskonek, letretan, pila bat nabaritzen da. Zer da bizitza humorerik gabe Ainararentzat? Netzako humorea bizitza da, bizitza humorea da. Nik uste bizitza humorez egina da hola, unibertsuare bai. Jose gauza esan deten hau Titularra badaukagu. Bai, apunta. Lehen ere esan ditu beste titularra. Bai, hori da. Gero zerrenda egingo dugu eta hor zerbezatekin aukeratuko dugu. Ze bildurgarria zate. Baina egia da, lenguan lagun batekin gaina, hola xiko ez da elkarrizketa sakona izan duen unez, eta humoreari leku gehiago eman behar dugu, beak berez badulako. Eta nik nire barruan izugarrizko humore mota desberdin dazkadala esango nuke, ironia, batez ere absurdoare bai, humore beltzare bai, minbiziaren bueltan ere humorea erabili genuen, aurre aiteko, eta nik uste dela entrenatzen den muskulo bat, nabarmen, egunetik egunera, eta ezin diren gauza asko esateko modu bakarra askotan. Gaia pixka eta aldatuta, kazetariok gaizki gauza asko egiten ditugu. Eta gaizki egiten dugun gauza bat izaten da askotan musikalkarrizketak eta egitean, denboran eta definitzea gauzak. Aurreko diskoa atera zenun orain dela urtebete honetan zer pasada. Claro, zure kasuan, 2015 egin behar dugu atzera, eskat diskotikan urte batzuk pasa dira, zer egon da urte hauetan, igual musika, bintzat Ainararen izenean ez, baina zer egon da urte hauetan? Enbeste gauza handu dira, enbeste gauza inditu desberdinak, nire zigiluakin behar bada ez zer erez, paper plata miltuta, ez zer erez, baina beste hainbat gauzatan ibili naiz, Laboa jas ikuskizunean, Imanolen inguruko musikarein izan du dugu, Mami Lebrun antzez lana egon du da, baita ere. Hainbeste gauza ez, eta egia esan enaukan hola asmo edo intentzio ondirik urrengo disko bat egiteko. Baina egia esan Landerren azkeneko astetan edo, esan edo, bera hila aurreko astetan, ni naiz nahiko psikotropika, ez? Ni sumatzen ditu nola energiak eta bultzadak eta hola, ez? Eta Landerren duzen sedatuta ordu batzuz, 20 gutxi ordu, eta sedatuta zen hortan, nik gauza kontatzen izkion, eta eskutik helduta gauzak eta hau, ordu ni berari kontatu nion, bazetorki dela, bera bazi joan bezala, bazetorrela beste zerbait, ez? Eta somatzen nula honin kantua, eta oidenak nik esan izkion. Bueno, esaten dute gaina azkenera arte entzuten dutela, eta nik oidena probestu nun, eta Lander hil eta bere alaxe, torri zan harrikada eta emaria. Ibili naiz zure webunean salseatzen, eta, sarrera fusilatzeaz aparte, ikusiet, patzen nula ez, haibat musika tresnarekin ongi pasatzen dezun arren, ez dezula topatu ahotsa bezalakorik, bila jarraituko dezula. Topatu dezu zerbait bilaketa horretan, edo oraindikan bilatzen ari gara? Bida, musikariari madaukaunok ez dinga gelikeon, eta instrumentu bat ez danean aldamenekoa da, eta perkusiolariak atatzeunean darbuk hartzen dugu, eta gero, ez da, olaxekoa gea, eta ez zingeldikeon. Eta oain bat zer dakatetxian, trompeta, oain trompetakin saiatzen nahi naiz, eta kontrabaxuari horretan dao, eta, en fin, inigo bat. Eta eskuko kaiuak zenmuz? Ez dakat, ez dutelako asko estudiatzen. Nik kontrabajo hartu nola karrera espres batean inotreitan jotzeko, han, Jose Belez eta Matxin, eta olako repertorio Karina eta mix bat,
eta ostras, atxaleko 8 inotuitako igandean ezken eskuk, eta aurretik lan egin da, baino. Bai. Txumo aitia. Eta gehiago esango izun, niri hau indikan klasikoko sokekin eta zubiakin dago, sekulako distantzia du soka eta diapasoian artean, bueno, idaikera garria. Zapaltzeko bai oso gogorra dira. Euki ditut sekulako babak pasan itun, baino egia da, azkenean bueltan musikari asko ez gea konformatzen. Lenguan esatezian musikari batek. Ni bateria jotzet, baino gitarrista sentitzen naiz. Ni violinista naiz, baino ni berez ez beti gabiltza hola. Eta orduan, esan dut, bueno, inbierdeu autokonplazentzia eriketa bat. Gustoa nao, bai, kantatzen, bai, ados, aurrea. Listo. Ahotsarekin behintzat babak ez dizukiko igual, ez da rila pixka bat urratuta momentu batzutan, baina hori, babak ez dira. Eta esango luke ere bai, ahotsaren garrantzia nabaritzen dela diskonetan, gero ere erregistro edo gauza desberdintxoak egiten dituzu ez, badago igual eskatak edo haukan kakofoni puntu batzuk abesti batzuetan, errezitatu ere egiten dezu aipatu dugun bezala, eta oiarraren kukurrukoa imitatzen dezure bai. Bai, eta animali gehiore bai. Bai, superarro. Bai, noski. Azka guztua zait, bai, bai. Gila, aktorea naiz, zuak izan dela aktore batentzako, ez imitatzea edo ahotsa aldatzea, edo, bueno, sekulakoa da. Nik solfeoko eskolak ematen izkinean aurrei ere, lehenbiziko etxeko lanagi jartzen nien, etxea jun, da urrengo asteako animali bat alde zuten ondona. Eta bai, oilarra nik egin un diskontan, bizilagunek baratzean oilar bat bazuten, eta bere tankerara indet, beti naukan irudipena triste zehola. Bukara zakalako, bai. Hola, bukara itxezun erori bezala. Itxezun. Ai, kotiaua. Eta hola xeinun. Baina, ez dakit kontratu zareten, kredituetan... Jartzen du, jarra. Jartzen du, bai. Bai, jarrita dago. Zure diskoan jartzen du. Oiarra. Bai, hori. Benetan dio. Bai. Iñaki, bai, bota. Musikan eta musika munduan ez irekitzeko meloi asko egoten dira, eta zuk ireki dizun meloietako bat, ze disko hau ez dago plataformetan eskuragarri, gainera, bueno, ateratzen un bideo bat, esplikatzen hori, etzen nula ateratzeko asmorik plataforma digitaletan, nahi zuenak, hori, zurekin harremanetan jartzeko, edo erosteko fisikoan, CD-a, konta iguzu hain guri eta gurentzulei zergatik hartu duzu erabaki hau? Nik uste, buelta emango izut, nik uste meloia iriki berrian, meloia oso irikia zeola eta isten hasi naizela. Bai, azken urtetan eta ziztu bizian ezakitze veloziadetan gertatu da nau ez, 10 bat urtean esango nuke, 15. Dena dago plataforma digitaletan, ados, baino doako izate hori, banik ez zait burun kabitzen. Karo, gurasoak ere musikaria dira eta lanbidea eta ogibidea hoixe izan du dugu etxian, ez? Orduan, doako izatea, diskoa aurkezte duzun egunean salgarri fisikoki eta doakoa online, bueno, ni hor kortozirkuitatu egin dut. Eta orduan esan dut, ez da posible. Nere aukera da, Orduan, batzutan dakatelako irupena, musikarion aldarrikapena, musika bulegoa bat eta best, eta hau, eta aldarrikatu, eta pixka bat fokoa kanpoan eta exigentzia eta kritika kanpora jartzen dugu, ez? Baina zein berdendik solomilua edo berdintzait porru patatak. Solomilua kaso ez. Oparitu? Bueno, ez. Ez. Eta erabakia irmoa da edo agian... Bai. Irmoa. Bai, guztiz. Eta ez dirudit ematia Ainar Ortega gainera. Eta askok esan dit, etxekalte izango dela, bai, baliteke noski asko zailagoa da, lekuetara iristia, askoz ere zailagoa da. Ni iritsi naiz hainbat herritara usurbilen esate batako, eta ni badakit, area iritsi dianak, industriak bidali dituela, eta ni fisikoki nabilela, ez nia partitzen bezala. Baina hor ere badago, ez, etxera marmitan iristen den esne horren balio erantxia. Irakiten jarrizkero esne gaina ateratzen dela eta badagoela beste goxetasun bat horratzean. Beraz, diskoa lortu nahi duenak, aukera asko ditu. Facebooketik jarri daiteke harremanetan Ainar Ortegarekin, Twitterretik, oso da politia. Email ez idazteko aukera dauke, webgunean ere horre badago aukera eskara egiteko, eta izango dira bide gehiago, ez? Bai, nik uste dana dela webgunea tolosar batekina da, Josu, Sánchez,
dana dela emaila ustut ez daola ondo jarria webgunea. Josu Sánchez bombardinista da edo beste? Mira. Josu, 11 web, ez da? Galdut nire haurtzaroko laguna. Beida. Eta urtetan ez dut ikusi. Tolosa ez du horren handila. Joia, baino. Hain txikiarez, ez zaitxe. Kontu zibili biauekin esaten dezuna, kontu zibili biauekin. Kapitala izan baitzan. Abidaz, eskerrak. Eskerrak, Gure gonbidatak esaten duten. Ze ironiakin esate duten, oide. Etza niño izentzun saio honetan, Tolosa izan zara. Ez baina emaila egia da, Aina Orte dela. Aina Orte abildua. gmail.com. Aina ortea bildua gmail.com. Eta Euskal Herritik entzuten gaituzten askok ere eskertzen dute ez gure Tolosa arrotasuna. Baina Euskal Herrirako egiten den saio hau, hiriburu batetik egin egon beharrean, herri batetik egin egotea eta Tolosatik egiten dugula mundu osorako eta Euskal Herri osorako. Eta ez da makala izu. Gauza erra da. Iñaki, Ainara Ortegak jabestu harko zerbait. Jarraituko du guztua, baina gure offer piano zoragarria zure zaida. Beraz, zoaz eta eskainiko diguzun lehen kantu hau. Zein izangoa. Zun naizuna? Paper platana. Venga, goaz, Ainara Ortega entzutera. Bigarren kafearen laborategian prest dugu gure pianoan, Ainara Ortega. Nahi duzunean, Ainara. Denda txiki bat pasan, dena zanan txiki kontzeptuak erosteko, antxe beste inun baino hobeto. Artista alternatibo bati oparitzeko proiektu baten bila joan itzani. Saltze aldezute modako kontzepturi, bakiloterdi kontzeptu nekezen ezbi. Badauzkat bi trauma gerra ondorengo familien amets gaiztoen zaku horretan. Menpekotasunen kaxan dian, teknologia berriak aurre iritzi zaharrak. Lausudur gorri bederatzi ego 11 premia utxitako 101 bihotz. Surrealismoa fikziozko komedia zitala hoiek egunkarian dituzu doainila, baino nire inuren plan, erronbo baten oi hartzuna. Isiltasunaren sinergia, edo ezote daukazu, pintxo jator baten psikologia. Kafe utxa baino utxagoa, ba aldaukazu kaferik gabeko kafe utxa. Ba jarriazu txutxik dagona paletik, ezer txorez paper platan bilduta. Param baldara param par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 
Denda txiki txiki bat pasan, dena zaran txiki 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 kontzeptuak erosteko, antxe beste inun baino hobeto. Artista alternatibo bati oparitzeko proiektu baten bila joan itzani. Saltze aldezute modako kontzepturi, bakiloterdi kontzeptu nekezen ezbi. Badauzkatela bi trauma gerra ondoren magina familitan metzgaiztoen zaku horretan. Menpekotasunen kaxandian, teknologia berriak aurre iritzi zaharrak, laus
sudur gorri bederatzi ego 11 premia utxitako 101 bihotz. Surrealismoa fikziozko komedia zitala hoiek egunkarian dituzu doainik. Kosmosaren ondoan palangana baten erdian horri izango juz energiak pilaka. Kontzeptua sinergiak inspirazio iturriak zulo beltz batean bilatuko nukenik. Jainkuan izenian eraman ezazu favorez ezer txore ez paper platan bilduta. Beno, hortxe entzun dugu Ainar Ortegaren lehena eta badator gure elkarrizketa setera bueltan. Iñakik ere eseri bardu gurean, ze hartzera atera zeigula, baina ondo zaude Iñaki? Bai, primeran, oso ondo. Ainar Ortegarekin jarraitu behar dugu, segituan kamera ere zuek ikusteko moduan izango dugu, baina galdetu behar diogu diskonen grabazio prozesuaren inguruan. Fredi Pelaezen eskutan, Polloko estudioan hartu zenuen erabakia Ainara disko grabatzeko, eta bide batez esan behar da, musikari kopuruei erreparatuta behintzat, zula hola minimalismoan edo hiruzpalau lagunen artean osatutako diskoa egin, naiz eta gero, kantuek ere ez duten sobrekargarik, baina diskoa osorik hartuta, bai daude kolore ezberdinetara eraman zaituzten musikariak. Zerrenda aipatuko dugu Angel Unzu, Joana Ortega aipatu dugu lehen ere, Sebastián Ustarroz, Fredi Pelaez bera, Iñaki Salvador, Luis Camino, oraintxe Indian izango da Luis gainera, ez da? Bai, oraintxe etortzekotan da. Kanari Ortega, aitea esango dugu, ez du hemen tramparik egingo, Asier Ardaiz, Maile Arriola eta Bito Rogado. Bai. Produkzio artistikoan, zuzeu, Angel Unzu eta Fredi Pelaez. Bai. Musikari mordoa, koloreak ere asko, pentsa pianoan ere, piano estilo ezberdinak ere topa daitezke, nolako izan da prozesuari eta nolako izan da aukerak eta hau, ze aipatu gulen, zuk bide luzea egin duzu, musikari hauekin guztiekin esango nuke inoiz elkartopatutako bazarela, eta hortik abiatuta horietako batzuk zuri diskorako ekartzeko aukera hori egin bartzen nuen. Bai, nahiko erresa, nik nahiko erres ikusi nun, puzle bat egitea bezala, kantu bakoitzean, zuk esan dezuna, nahiko minimalista eta ez daude oso kargatuak, baina kantu bakoitzean bai ikusten nula, unibertso hontan egon berra dauka Angel Unzuk, honin kantuan, edo Fredi Pelaezek soinua joztun baitare, eta Fredi kalako kantutan, aizpata koinatua ditut Joana Tasebi zoragarri dia folklore argentinarra jotzen, Euskal Herrikoakin uztartuz, orduan nahiko erresa zen, kantu bakoitzean izango geunean 3-4 musikari, eta orduan kombinaketak nahiko erresak intzaizkit, Landerren Arreba, Mali, eta Asier trompetakin, pare bat. Bakoitzak pare bat abesti, egin ditu, orduan nahiko erresa gertatu da. Disko horretan, soinu teknikari lanetan Fredi Pelaez, Polloko estudioan, behasainen, inoiz Fredirekin ere aritu gara, eta Frediren inguruan aritu gara, handagoen piano zoragarri horren inguruan. Lehen Ainara Ortegarekin aritu gara, gure estudioko pianoaren timbrea gustoko duela. Badu kolore polita. Frediren estudioan topa daiteken pianoak ere badu hori, lehen etxita beste dozaren gainetik, ez du akaso beste piano oikoago edo Yamahen kolore brillante hori, kontrakoa oso kolore goxoa du, eta horrek ere eragina du ziurrenik ez, aukera hartzerakoan eta diskoa grabatzerakoan. Bai, kasu hartan, bide, nitzan oroiturein ze piano zaukan Fredi, baina gero egia da, berriz topo egin nunien pianoarekin zenun, bai, earki. Dana dela, esango dizut, piano haure zoragarria da, baina pianista on batekin, asko zobeto. Earki moldatu zea. Ni kantu hauek sortu nitu, nien naiz pianista, eta abesti hau benetan da, zailegia nik jotzeko, baina indeu. Bai, aizpak esatezean, Aina, venga, saiatu diskontan akorde gutxi iten, venga, oso modan dago akorde gutxi, pixka minimalista. Jo, baina azkenean ez dakiz bat akorde sartu nituen. Jo, inbier. Bueno, baina horrek ere ematen dio aipatu dugun, ez, aberastasun, eta kolore hori grabazioan egintzen dituzten egun batzuk, soinu teknikaletan aipatu dugu Fredi Pelaez, diseinua eta maketazioan Itxaso Alkalde eta Matisa Oteiza, argazkiak Neune Naiz edo Itxaso Alkalderen eskutik iritsi dira, eta produkzio exekutiboan Izaskun Inmizkoz, Ana Pimienta eta zuzeu, Ainara Ortega. 2008 uztailaren 27, 28, 29 eta 30 grabatuta. Eta? Aztu zait, baina bai. Gero diskoak, eskuartean sua, erre itxalduen. Ez, gaina bakarrikan 1000 kopien ditut, primeran. Bai, ez dugu Europa osoa horrekin sutan jarriko, baina norberari bi disko eskutan ere nahiko izaten dira batzutan, ez? Bai.
erakutsi nahi hori Bai. eten eta horre ez zer oso xamarre egoteko, ez? Bai, bueno, gaur egun gaina diskoarena, bueno, ez dakit fisiko digitalean bost, ez? Baina Angelekin parrasko ite deu, eta, bueno, nik behakin, da beak nerekin, eta humorea hundiko da, eta Angel izaz denio, bueno, Angel, mentxe dijoa, aquí ba otro disco pal kosmos, osan etor flotatzen, non batxe bilekoa, noiz patxe heroikoa, eta, bueno, ez to jakitik zei bilbide indezaken, eta... En fin, baina bakizu musikariak zergean, inin ber. Diskoaren diseinu hortan aipatu dugulen ez, mezuetan ere badago lan handia, baina... ez da bakarrik azala, gero libretoan ere... libretoa ez da ere, esan du ez, testu asko edo gauz asko jarritula, baina ez da hain handia, ez da inbeste testu, uste kondentsatuta da hola mezu horiek. Edo testua ondo aukeratuta ere? Bai. Nik uste baita ere diseinua itxaso eta Matixa lesakarra dia, eta oso ondo aukeratu zuten diseinua nahiko minimalista intzutelako. Osea, nire argazketatikan ilustrazio txiki batzuk, eta ez nun espero, irekin unian ez nun espero hola izango zanik. Aingurak ikus daitezke. Inigo zuaiza oso guztua behi da, baina hor baukazu kamara bat. Markatu, Aprobetxatu. Markatu ego juri. Erakusteko. Hemen txedu liburuxka, aipatzen ari nintzen esaterako ikus daitekela aingura bat, hori ilustrazioan modura, ikus daitekela hemen Lander Arriola, tromboiarekin zurekin dabilela, bion arteko argazkiak ere badute, umorea bizitzeko eta erakusteko modu hori ez. Eta horri zorri bagoaz, bat, topa daiteke. Hoi bere etxea. Haren etxea eta txakurra. Eta txakurra, justu dela hilabete bat hilda Xel. Ez daunketekelarikan, Xelen historia kontatzen du kantu horrek, eta Xel ere joan zaigu. Hementxe ikusitzakegu Iruainara, eta biolin bat bitxoriekin eta lotuta ilustrazioan hori ere bada, horre urtetako borrokan ibili den instrumentua, eta trompetarekin baino desente beto moldatzen zara biolinarekin, baina iritsiko da hori ere, ez da? Bueno, ez dakit ba. Bueno, azken finean diseinuan hemen hori kometak eta denetarik ikusten dugula, eta lehen egindako galderari pixkat itzulita, ez? Akaso ardura hori ere bazegoen plataforma digitaletan egongo etzen disko hori eta zure eskuraino iritsi behar duen eta ala beharrez eskutan behar duzun horrek balio erantzi bat izan zezan, sentitzen zenen ardura puntu hori, diskoak benetan beste zerbait eskaini bartzuela? Ez bakarrik diseinu eta egiturari dagokionez, akaso edukiari dagokionez ere. Ez, nik ardura sentitzet beti musikarekiko eta bertan dauden musikariekiko. Gero hortikan aurrea zenbatekinako ardura, ez da talako arduraik sentitzen, baina hain esan dezula, igual, hobeto pentsatu berdin jungo. Bai, ni nahi nu pixkat, oain, hoi jakingo ez du, nola da, slow life, ninet, slow, fast life nola da oain, doble erabizi gehala eta ninen nu pixkat slow. Bai, bazegoen ez, slow food, slow life orokorrean, slow guztiak biltzen dituena. Mantzotu. Eta hoixen aukan buruan mantzotu, eta betaurreku jantzi beharra gaina, letra txiki xamarra dago. Betaurreku jantzi beharra gusto irakurtzeko, gauza bat, dola pixkat rituala inez. Jarri diskua, batzuk esate izute, ez dakat zedea entzutekoik. Bueno, mesedez. Favorez, 18.000 euroko kotxe batek, espaldi madaka, seizazu, reproduktore bat eostea, 30 euron. Atzo irratizatariatek esan zidan kotxea erosi zutela, ark eta senarrak, eta, bueno, kotxera joan, eta irratizatari, zedekin oraindik oso martxan, eta ikaragarrizko aserreakin. Baina nola da posible erosi deula kotxe bat konturatu ez eta CD reproduktorerik ez dula. Eta senarrak esan menzion. Nola ez etzuki behar du nunbait, eta juntzian biagan deskubritzea, eta guanteran bertan, bazegon, zedeak sartzeko sistema. Ze sorpresa hona! Eta esateu da, kotxea erekiko nukan ikuspegia erabat aldatu zen. Kotxeak motorrean indar gehiago gutxiago, edo erosotasuna, zedea bazun. Baina, egia da... Nera itak, erosi zantzun, hola, porque erosizun kotxia bakarrikan pintxoa zekan, eta, zein sartu barizkio abestiak pintxoa, pintxo ni naiz. Oiza marri zen, txistearenik egin behar nun. Nahi pasaz da nire kotxeakin baita ere bigarren eskukua eta arek zakan kasetantzako. Eta, bueno, nik nion zedentzako jarri, eta jo nintzen oitako denda batea, eta eskatu nion salduko otetzian irrati bat kaseta zaukalako. Eta esan zian, galdera izan duzan, gaztelera esan got, lo quieres con ranura? Oindala 15 urte igual. Eta esan nion, con qué? Zer daka? Ez pintxo. Eta esan nion,
pincho, o sea, mira, no te pido con vinilo de milagro. Harrituta. Bai, ala bizi dugu. Bueno, konturatzen ari naiz, arratsaldeko 6ak gero eta hurbilago dauzkagula, eta oraindik Ainar Ortegak sarraskiari aurre egin beharko diola. Osea, que bagoaz bigarren kantu hori entzutera, pianorekin borroka. 3, 2, 1, fight! 5 minutu gehiago, ama, mesedez. Bigarren kafearen laborategian berriz ere prest da, eta lehia oraintxe hasiko da. Ainar Ortega, gure laborategiko pianoan entzun nahi badugu mikrofonak iriki beharko dizkiot, bestela komeriak. Nahi duzunean, Ainara. Aurrexagoa da. Hau bainetzako modukoa. Izanen baura, zuhaltzaren ikmaten unura. Onin, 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 aizen naiz maite min. Onin, eskoltxikin parin. Ura, goiti beti, heldu da, zubirik zubi bizi, bertze zolu hartan, desagertu zara, rara, zugabe lesakarra zara, mino bizi zara nekin. Eskoltikin pari ura goiti beti heldu da, zubirik zubi bizi, bertze zolu hartan, desagertu zara. Lesakarra zara, mino bizi zara naekin. Ai, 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 arai, airarai, ararai, rararai, rara, lalirarirarirarirari.
Badator gure elkarrizketa setera bidean berriz ere Ainara Ortega, eta azken txampari heldu behar diogu, eta azken txampa hontan, dagoeneko entzulea jakingo duen bezala, hau dagokio Ainara Ortegari. Sarraskia. Zederra gatzen denek handidekin. Boa. Nei, ez dakit, sarreran hau gustatu zait, Ainarai oiarra bezain beste. Nik ezagit Ainara gustatu zaion, Nei bai. Hau gustatu zaizu? Sarrera. Hau. Bai. Bai, oso ondo dago. Eta ahotsa, Kandido Urangaren ahotsa sarraskia esan ez? Ez tentzun? Ez dut entzun. Itxin. Zer gertatu da? Sarraskia. Kandido. Horein bai ego juri. Bai. Zeposik, Badakizu zer den sarraskia? Ez? Tarte honetan, gure gonbidatuen letrak aztertzen ditugu eta galderak egiten ditugu. Eta izaten da, batzuetan beldurgarria, eta batzuetan gaiztoak izaten dengea, baina gaur erabakidet, enaizela gaiztoa izango. Ze ondo. Bai, badakizu zergatik. Nik hartu dut liburuxka, eta onina bestiaren azalpena irakurtzen, ikusi dut zer da Ainararentzat lesaka, eta gauza asko daude. Baina gauza horien artean, kroketak. Eta goi ikusi dut txakurbaldi buruzkan. Claro, eta ikusi dut kroketak. Gero ikusi dut txakurra. Eta gero abesti baten egiten diola erreferentzia kafeari, eta hau da bigarren kafea. Baina hori da irakaslari pelota eta bezala azterketan aurretik. Baiz, esan nahi, jazta. Liburuskako lehenengo horrian kroketa hitzak irakurri ditut, eta esan dut, jazta, gaur txintxo izango naiz. Ze goxoak kroketak, Bida, batzutan jartzen ganean oso poetikoak, eta oso poetikoak gabiltza, edo ibiligea, musikan, eta hola, eta oso ondo irutzen zait, oso ondo. Baina poesian erdin kroketak egin berdute, esan edetez, doritzen genean, hango mendia, eta bihanditzeko ez dakizer, eta Xabier Leteren, baita kroketak zer. Esan edetez, egia da. Plazerra hundiko idia. Egia da. Eta edo letra bat oso poetikoa deskubritu zenen kuaderno baten, baina hor kroketaren grasita da honean pixkat gainean. Eta hogi arrastotxoak, eta horrek ere badu bere txarma. Baina hasingo naiz. Asko usatu zait, ezer ez da paperplatan bilduta bestia, eta bertan, kontzeptuak saltzen dituen denda bat aipatzen duzu, teknologia berriak aurre egitizarrak, klausudur gorri, hautsitako 101 bihotz, gauza mordoa. Baina nik galdetu nahi dudana da, gaur, orain momentu honetan, kontzeptu bat erosi beharko bazenu, zein izango litzateke. Ez orokorrean, epe luzera edo epe ertainera pentsatu, ez orain gaur, ze kontzepturen beharra sentitzen duzu. Ostras, Pedrin. Nahiagot beste besti bat, Kontzeptu bat. Sarraskia. Bai, Kandido, bai. Ze kontzeptu, bida, Baina benetan esangot, bihotzez esangot. Ni nola uste duten unibertsoa, maitasunez egina da hola, erosiko nuke, kilo terdi edola, unibertso zati bat. Osea, ez zerreza, baina maitasunez betia, toma. Wow. Bum. Goza desango izut, Arrapazak. Zuk esan ez hemen gaur oso zintu etorri zela, baina nik uste Iñaki, sarraskietan gogorrena, hauxe dala, galdera zaiena, eta erantzuna doa orezko matrikula bidean. Osa, nik korrikatatzen naiz. Atetikan, baina de repente. Pentsa, Ainara Ortega beste ez dira jo naizun. Baduzu beste besti bat, berriro izena duena, eta hemen adibidez. Gauero, ez izut jasango gauero, eguerdian deitu didazu gero, eta hemen liburuskan jartzen du telefono konpainien ofertak jasotzearen poderioz gerta daitezken elkarrizketak. Puntu. Edo ez. Puntu. Eta ez balin bada, telefono konpainiek deitzen dizutenean gertatzen dena, zeri buruzkoa da, besti hau. Zuk jarri duzu edo ez. Zesan nahi dut edo ez horrekin, Acoso hori deno bizitu dugu, momenturen batean, gaina bolaraka dijoa, ez? Eta... ez dakit... Nahizutu ez da besti bat jostu. Zagar gorriak dilindan,
beste batekin jarraituko, Noski? Segi. Zaunketelarikan. Hemen asko gustatu zait. Bueno, hemen aipatzen duzu, ez? Hemen, a ber, nola, txoin, segundu bat. Bai, zula saiego juri. Etzira arte daukagu, baino 6etan saio abokatu behar dugu. Ya está, horkatu. Jo, eski irakurtzen hasi naiz eta ya está, murgildu naiz, liburuskan eta aztu naiz irratxaio bat izan nahi gala. Konturatu gea, bainaki? Baiala. Bai, ya está. Abesti hontan asko gustatu zait. Bueno, euskeraz dago eta errepente esaten duzu. Pijama me he ponido. Aiztin jauntzi dutelik. Eta pijama me he ponido, oso grazioso iritu zait, ze nik uste noizbait nire atxonak, esaldi hori, nire atxonak erderaz etzekila, zer, ba, noizbait entzun niola pijama me he ponido. Eta hori buruz galdetu nahi nizun, zergatik batean esaldi hori? Ba, hoi da, karo, kantua kontatzen duna da, Shell txakurra landerren etxera aietu zelikan, ze komeri izan zuten konbentzitzeko, behar txikila zan, baina ez dugu beharrik, ez dugu zertako behar dut, orduan, esplikatzen dutena da eztabaida hori ez amarekin, zertako txakurra ez dugu behar, eta bueno, azkenean horren lagun minak intzian, bazter guztita elkarrekin juten zian. Eta nik bere familiai entzundako gauza asko, anekdotak txikitakoak eta hola, eta behin beste, oporre eta 15 bat pasatzen jun, eta laingusun artean txikinetakoa berakako, eta esan mentzun, ama, pijama, ya me he ponido el pijama. Orduan, niko idenak jaso nitun, eta gero ondola esate izuten, bai, aiztin jauntzizun, eta orduan errantzun, ama, ya me he ponido el pijama, orduan sartu ditut, hola txiko pixka bat, irudiak. Abesti bereziki beramari eskenia da, Holanderren amari. Zer polilla. Eta bukatzeko, marru txipi abestian, bueno, elkarrizketan hasieran esan dezu, jaza, bueno, espezialidaden jaza abestian, desesperagarria dela eta hoi aipatzen dezula, baina abestia hau da eskenita Eduardo Lasaletari. Eta investigatzen haitu naiz. Topatu dezu? Topatu dut. Wow. Hernaniko Kontserbatorioko irakaslea, Euskadiko Orkestra Sinfonikoko kide izandakoa. Ze izan zen Eduardo Lasaleta zuretzako? Ba, Eduardok sartu nindun biolinaren mundun, eta oso goxoki. Diskoko bi perikitoak bere txian, zauden balkoian. Eta orduan oroitzapena dazkat, oso lausoak, ez? Ba, txakur bat, bi perikito, argizari usaia bere txian, bera hotz sakona, Kandidoren ahotsan iguala, Aiba. Bai, aldamenian jarrita, eta nola saltzezian da ze goxo, erakutsi zian biolina jotzen, eta aurreko diskoa grabatu nunean, bere alabari bialdu nion, eta esan zian, atia hila zela orduako. Galdu initzan, ensaio batera Angelun zuren ganan joala, azaldu nitzan bere auzoan, eta auzoaren izena marru txipi, eta irituzten ze polita. Eta etxea iritsi nitzan, eta ordu marru txipi, sortu nun zehaska kanta Eduardo Zanari eskenia. Ba, aizu, zuk esan dezu orezko matrikula, Buah, atera du. zalantzarik gabe. Bai. Zorionak, sarraskia gainditu duzu. Eta azken piano doinu hauekin agurtu egingo dugu Ainara Ortega. Bere orezko matrikula pianoa nahi baduzu hartu sorbaldan eta eramantzazu, edo bestela hortxe utzi eta beste batean etorri lasai ura jotzera. Baina plazerra izan da, Ainara, eta eskertzen dizugu gaur gurean aritzeko tartea eta esfortzua hartzea, ze badakite kantuak horrela utxean eta pianoan eta defenditzeak suposatzen duela bere lana. Bai, eskerrik asko oso gustora dunez. Ba, agurtu egin marko dugu orko saio ere, Iñaki Lasaetura, datorren asteazkener arte. Hoixe bea. Zango dugu orduan ere musika gehiago, eta zugo juri, bihar arte. Bihar arte? Bihar osteguna. Eguneroko kopla. Ba, kopla artean agurtuko dugu gaurko saioa esan da bezala, piano doinu hauekin eta sorterriko koplekin. Izan ondo, aio. Agur. Keep calm and bigarren kafea.